Arratsalde on danoi. 2024ko ekaineko 27ko ohiko osoko bilkurai hasieri emango ixeu. Gai zerrendan 7 puntu ditugu. 2024ko maiatzeko 30ko udalbatzan ohiko osoko bilkurako akta. Bigarren puntuan udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematia. Hemen barruan 2 puntu eukitzen ditugu beti, batetikan 2024ko maiatzeko alkate hirigintza eta ongizate alorretako ebazpenak, eta bigarrena udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza. Hirugarren puntuan 2024 ekitaldiko aurrekontuaren bigarren aldaketia, kreditu konpromiso modalitatea. Laugarrena hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren udal ordenantza fiskalaren aldaketa. Bosgarrena, LGTBIQ+ arrotasunaren eguna, erakunde adierazpena, EH Bildu alderdi politikoak aurkeztua. Seigarrena, alkoholea intxirri elkarteak aurkezturiko Euskal Autonomia Erkidegoko portuetan ontzien amarralekuak emateko prozedurari buruzko adierazpena, eta 7garrena erregu galderak. Hasiko gea lehenengo puntuakin. Maiatzeko aktia, zehose esateko batematek? Ez? Aktia onartuta gelditzen da. Bigarren puntuakin aurre egingo deu. Eta dakauz, alkate ebazpenak 183tikan 229ra, 38 ebazpen. Hirigintza alorrekuak 42-229ra 8. Eta ongizate alorrekuak 40-212ra 13 ebazpen. Hor, akatz bat do, eta ongizate ebazpenetan, 43garrenian, agertzen da Foru Aldundiari diru laguntza eskatzia, maiatzak 13, eta ez deu jartzen horri ze, utzune bado ez da ikontura uzeaten, alkate ebazpenetan berdina agertzen da. Hau da, Gipuzkoako Foru Aldundixai eskatutako diru laguntza bat, kulturan esteazunetikan kulturartekotasuna proiektua burutzeko. Bai, eta hori ongizateko hortan hori da faltadan. Errepikatuta do, akatza hori xe da. Zehose galdetzeko, ebazpenei buruz? Ez. Aurre egingo genduke. Hirugarren puntuan, 2024 urteko ekitaldiko aurrekontuaren bigarren aldaketa. Kreditu konpromiso modalitatea. Hau pixkat luzio jungo da. Diru... barkau. Punto bat jandet. Orduan, bueltauko gea lehengoa, eta bigarrenean udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintzakin hasiko gea. Aitor, zeure txandia. Itzigabe lagarizuteta. Ez nik ez dakatu ez daiz. Barkau. Garapen ikuspuntutikan, esan, mutrigu garatuz diru laguntzaia martxan ipiniriala, 16.000 euro ipiniriko euro martxan, herriko edozein taldeek dakai aukeria diru laguntza honek eskatzeko, beti garapenai lotutako ekintza edo proiektuak gauzatzeko. Herriko obra hundi merkatuko plazako obra dialata martxan jarraitzeu, hasiera baten aurrikuste ginen ekainako 30an bukatuko zala, astebeteko atzeapenakin gabiltz, likero esan 188 bukatuta dola, amendakau azkenian argazki batzuk, zela dozen gelditzen bertako puestuak, larrialdi irteeria, sarreria kristalera batekin, barruko gradak, eta likero esan gaur ipinireula kendu ginen itxurrixa. Orduan, kendu ginen itxurrixa, beko plazan ipinitxado. Honi lotuta, bertako postuen lizitazioak ere martxan jarrikeu, urrengo egun hontan, eta alde batetik hando merkatu plazia, da ero bestea do beko plazako obrak, eta beko plazako obrak, hasiera baten kanpoko ingurua bukatzia faltara, horrik usiro harri batzuk bata bestian, ez dozela ondo alineauta, orduan esaten bezala bukaera fase bat eman goreu, plaza barrua bukatutat eman deu, eta lehen esan den bezala, itxurrixa faltazan kolokatzia, eta gaur itxurrixa ere kolokatu da. Bai esan, ekainako eta 9, San Pedro eguna.
Ekainako eta batzi San Pedro eguna, azken urtetan bezala, omenaldi baten goreu, itxasuan hildakua, itxasuan desagertutakuai, aurten, kofradi zaharrak, zela, egun urte etxendoan, omenaldi zen goreuna da, kofradi zaharrian. Omenaldixa esangora, eguerdiko 12etan. Kirolei lotuta, esan, kiroldegiko fitness gelako makinen adjudikazioa ja eman dela, Exer Cycle enpresa lortureu adjudikazioa, eta hasiera baten aurrikusten da, kiroldegiko fitness gelako makinatxa berrixa, iraileako jaipinitxe eukitzia. Beste proiektu haundi bat, azkenen urtetan horre ondana dela egaina estaltzeko proiektua, ja ejekozu proiektua endado, lizitazio prozesuan goz, eta hasiera baten, datorren asteleneako ja proiektua adjudikatuko da. Hasiera baten, proiektu honen kostia 933.000 euroko proiektua da, ez bakarrikan aterpi etxia, amedako argazki batzuk, bezango zan, aterpi etxia, ingurua tapatzia, atzeko frontiza o kontrapa eta etxia, gero galian ipiniko ginuke aldabelak, bodega, komunak, gero hor ikusten dauna da lurra ere konpontzia, egaleko paeta konpontzia, eta barruan, hau da pixkat proiektuakin, azkeneko proiektuakin nendeuna da, barruan ipiniko ere gradak. Hasiera baten, 200 lagunentzako gradak ipiniko ja. Dakaun kronograman arabera, abuztuan hasiko gea obrakin, eta 4 hilabeteko obrak izango ria. Barakigu herrixa nahiko obrakin dagoela, baina herrixa berritzeko eta gauzak ondipintzeko obrak eraman behar dira, ejekutatuen behar dira. Orduan, egainako frontoiakin, proiektu honekin ere, esan bezala abuztuan hasiko gea ejekutatzen. Eta, aspaldixan, zorion asko gozematen, herriko kirol taldiai, eta, gaur tokatzen da zorionak ematia, Danoba taldeari, Gipuzkoako herriarteko txapelketa irabaztiarren. Atzalde ondan hoi, ni pixkan nator udako antolatu dian kultur ikuskizunan berri ematea, aste honetan zabaldu ditugu. Kultur ikuskizunak, kontzertu ezberdinak eta dantza ikuskizunak barne hartzen dugu. Eta hasiko da zapatu honetan, ekinak 29, anai artea bezbatzan kontzertuakin. Aste bete berandu guztiak 6an Madalena bezbatzatak akordeo taldia ere bai egongo dira. Eta uztaiak 13an Sorotanbele taldia eukiko dugu. Kontzertu eskainiko dugu bai herriko musika bandiakin eta baitxa ere gure ametsa dantza taldiakin batea. Eta esan behar da, kontzertu hau ez dela izango plazan, beste danak bezala, baizik eta kirolde gixan izango dela. Gero uztaiako 20an Afrika Bibangen kontzertua eukiko dugu. Eta abuztuan, malenak pastuta gero, beste bi ikuskizun antolatu dira. Abuztuak 3an dantza ikuskizun bat, Meñakoz dantza taldiana, Labarretan izenekua, eta abuztuak 10an Idoia Zurmendin kontzertua. Gauza bat astuzat esatia, importantia dena, gainarako frontoioi lotuta, ez da bakarrikan frontoioi eraikitzia, komunak ipintzia, bodegi ipintzia, baizik eta ordo puntu garrantzatsu bat dala lur kutsatuak entzia. Dano dakigu egainako enpresia bertan zabala, lur kutsatu eremu bezala du identifikatuta, hasiera baten proiektu hau atzeatu duena da, zela ezakan baimenik Eusko Jaurlaritzatikan, obra etxeko lur kutsatuak endu arte, orduan, lura hasiera baten nengo dana da, abuztuan hasiko gea lur kutsatu hori kentzen, eta ben kutsatutakoan hasiko gea eraikitzen. Esan bezala prozedura dana lur kutsatuak entzia eta egaina frontoia o eraikina etxia, 4 hilabeteko plazo badaka o denbora badaka. Aurrera jarraitzuko dugu, 3. puntuakin.
2024 ekitaldiko aurrekontuaren bigarren aldaketa, kreditu konpromiso modalitatea. Aitorrek aipatu deu bi obra potolo dakauzan esku artean, Egainaneko frontoia eta Merkatu plaza, baina hau da lotuta hirugarren obriakin. Hainbat aldiz esan deun bezala bai batzorde desberdinetan, baitxa hemen udalbatzan ere, komendua eraberritzeko proiektua martxan jarritxa dakau. Denbora luzian gabiltz proiektu hau egozten, atzetik, eta badirudia jau dala obria hasteko momentua. Proiektua momentuz bi zati eukiko itxu. Bata, eraikin osoko fatxadia eta teiatua konpontzia, da honekin batea turismo bulegua bertan egokitzia, eta bestia, zehose behan duo, urte bukaera ibeira, o datorren urtia ibeira, proiektu museografikoa eta liburute gisa bertan jartzia. Europako NES funtzen laguntza dakau, 2 milioi txerdiko diru laguntzak lortu gendu zen, eta gure aurtengo aurrekontuetan partida hori jarritxa do, lehen esandako lehenengo fase hortako fatxadia, teiatua eta turismo bulegua etxeko, baina honen kostua ez da 2 milioi txerdikoa, da 4 milioi eta 300.000 eurotakoa. Bestalde, proiektu museografikoa ere badakau, eta proiektu horren kostua da 1 milioi txerdikoa. Proiektua bea lehenengo fasia, enbolbentia esango genduken hori, ustaian 6-rako eukiko dugu esku artean, eta gure asmoa da ustaian bukaerako lizitatzia. Baina hortako partidan eukibiar deu diru kopuru osua. Ez bakarri 2 milioi txerdi horrek, baizik eta beste dana ere bai. Kostu osua, 4 milioi da 300 gehi museografisa gehi bat eta erdi. Horrek esan nahi deu, diru biharra dakaula, Foru Aldundiko ogasun saiakin konsultatu gendun, eta esan ziguten egokixena, kredito aldaketa bakarra itxia, kreditu konpromiso motatakua. Hau da, aurteko aurrekontutan beste partida bat sortuko deu, bai bat badakau, eta gehitxuko deu beste bat, eta partida hori izango da 5 zenbakisakin juten dana dela etorkizuneko partida bat. Aurten eukiko genduke orduan partida bet bitxa 500ekin da sortuko genduke beste bat etorkizunai beira. Orduan, ustaileko lizitazioa etxeakoan, 2 ade eingo ditugu, bat 2 milioi txerdikin, dakaun partidia, eta bestia 1 milioi 800.000 eurokoa, etorkizuneko partida hortatik. Argido obria, azaruan azten baldin bada, diru hori dana ez deula gazteuko 2 hilabetetan. Orduan, hortikan sobratzen dan dirua, 2025ko aurrekontura pasatuko da. Urte bukaeran museografisa lizitatzean beste ade bat eingo genduke 1.500.000 eurokin. Kredito konpromiso honekin lortzen deuna da momentuz maileguik zeskatzia, baina datorren urteko aurrekontutako 3.300.000 euro konprometitxuta eukiko genduke. Orduan, hor urte bukaeran hasiko da, gure pixkat aurrekontuak eta pentsatzeakoan zela jun, zer jarri, 3.300.000 horrek konprometitxuta gelditzuko ja. Eta danon artean adostu biako deugero zela ein aurre horri. Orduan, 2025ko aurrekontutako partidak gelditzuko liake, batetikan gelditzuko zen, obrari dagokixona gaztau ez dana, ez dakigu zenbat izango dan, baina 1 milioi txerdi, 2 milioi inguru izango da. 2024tikan datorrena, eta gero beste partidatikan eukiko genduke 2 ade desberdin, bat 1.800.000 eurokin, obrai dagokixona, eta bestia 1 milioi txerdikin museografisai dagokixona. Ez dakit ondo esplikau nahien, baina, bueno, honekin zehose esateko, Jon, Inigo. Bueno, ogasun batzordean komentatu gendun, aspalditxe datorren proiektua da komenduana, urtiak, daramagu udaletxontan komenduko proiektua lantzen, eta, bueno, ematen da, ja datorren urtean ez, bueno, aurten ja, lanak hasiko dira, obrak hasiko dira, prozesu luze bat izango da, eraikin handia da,
hemen komentatu dian kopuruak oso handiak dira, eta kopuru horrek ez dira proiektu osotasunean, hau da, oraindik komendu erdi gelditzen zaku, ez dakiguna zerrein komendu erdikin. Horrek dira museuak, liburutegiak, turismo legoak, horrek dira komendu erdi. Teiatu eta envolbendiakin. Baina gero, beste erditza, oraindik gelditzen zaku, definitzeko zerrin behar deun. Hor, bueno, ez da desberdinak izan ditu, alderdi bakoitzak, edo bakoitzak, gutako bakoitzak, beritzi desberdinak ditugu, jungea urte hauetan mai gainean jartzen, baina, bueno, momentuz, lanketa hori pendiente gelditzen da, eta guretzako importantia da, lanketa hori ere, eta azkarren hastia, igual, egon aldalako momenturen baten, ez dakit, beste Next Generation, edo beste diru laguntza finantziazio bolada berri bat etortzea, oin etorri den bezala, eta, proiektu egia landuta baldin badakazuan, ja orkesteko moduan, horrek albidatzen dizu, gero aukera ematen dizu, diru gehiago lortu, eta proiektu bere osotasunean bultzatzea. Komendua gainea esan duen bezala, dana obretan do, ez da bakarkan komenduan edifizio hori udaletxiana da, komenduko terrenuetan ere, oain etxiak doz etxen, etxe biztakin bateak kanpo onduan dagoen beste pasante hori, edo, kamino berri hori, residentziatik kamino jungo dana, horren azpixan ere beste gune bat sortuko da, kanpo fueleko, anexo bezala, edo ekipamentu bezala, baina hor gelditzen dira beste planteamendu duzuk pendiente dozenak, hor residentzia horrean ere gure arauetan aurrikusitza do, ez dakit, 3-4 pisoko parkin handi bat etxia, 280 kotxentzako, ezkiz paldemen abil, hori ere pendiente do. Hori ere erabaki beharko dugu, horrekin aurrera nahi deunein, ez du nahien, edo moldatu in behar da, eta redimenzioen non behar baldin bada, igual gaur egungo realitatea eta beharretara, baina guk uste dugu, aparkamentuan arazo ere geruta arazo handiago badala, eta aukera bat izan leikela hor herrirako aparkamentu handi bat eitzeko, eta horren proiektua lantzen jutia ere, esan duten bezala, aurrerago finantziazio aukerak etortzen baldin badia, baina proposamena landute egoteko eta proiektu idatzitxe egoteko, berutzako, ez gala zeinon behar proiektuko lehenengo fasea, komenduko lehenengo fasea bukatu arte, baizik eta ia lehenengotikan horrek bisak komenduko bigarren zati hori, eta jardinean gelditzen den beste pusket hori aurreikusitza dana parkin hori, lantzia, ondo ongo litzakela, proiektuak idatzitxe euki, adostasun batzutara aiatu, eta horrek hor eukitzeko ez pendiente, etortzen den dirua aukeria sortzen den momentuan, borrek aurkezteko. Hori izan da, natzen ados gozela, eskatzen da, aurrekontu diru osotasunean euki behar dezu jasota, hortako datorren urteako kreditu konpromiso bat sartu behar da urtengo aurrekontutan, eta, ados. Bai Ainisek eta bai honek agertu dezoten bezala, orain dela urte askotik handator proiektu hau, udala eskuratu zuenetik erekina. Eta guk hasieratik egin dugu babestu komentuaren egonkortasuna, hau da, bermatzia bai teilatua, bai fatxadak, eta hori oso baliogarri, oso eraik eta baliogarri izango zalako udalantzako eta herrixantzako. Erabilpen ezberdinentzako. Bakoitzak, alderdi bakoitzak, Jonek aipatu duen bezala, bere ikusmirak daka, bere ikuspuntu daka, ze erabilpen eman alzaio eraikinari. Azkenian, alkate ordeak aipatu du zelan, diru laguntza lortu dira, turismo eremutikan, geoparkearekin lotuta, eta orduan finkatu dian proiektuak turismoarekin lotura dukate. Horrek bermatu digu, teilatua eta fatxada, eta oin aipatu lehenengo fase hori, 2020 fase hori, martxan ipini ahal izatea, diru laguntza zuzena, aiatu dalako. Gero, bigarren atalean, aipatu dana, urrengo fasea zein izango dian, Jonek aipatu duzelan, bai dakagu, debate bat, zen nolako erabilpenak eman daitezkeen, urrengo fase begira, adibidez gelditzen den atal alero horri begira, eta orduan gure hausnarketa, ni barkamena eskatu ez nintzen egon azkenengo ogasun batzordean ezin izan nuen, baina gure taldeko hausnarketa izan da, proiektu potolo baten sartzen gaudela, Europako funtzak daukatela horren eragile eta Europako ikusmira eta jarraipena izango dutela. Beraz, agertu behar gehala oso zuhurtzia handiz kudeatu behar ditugu pauso bakoitza.
hau kontutan eukitaz, guk igual gure erabakisa oain momentuan izango da abstenitzea. Gure hausnarketa izango da, urrengo hau lehenengo faseakin ziaro bat gatoz, nahi ginen beti defendatu izan dugu konbentua bere osotasun, bere eraikina, bere osotasunan konpondu beharra zaukala, bere balio historikoatik eta eskaini dezaken bere dagoen tokian eskaini dezaken balioagaitik, merezi duela. Baina, proiektua hartzen dagoen dimentsioa, pizkat, oso pentsatzekoa da, eta, abstentzioa hortik handator. Hau da, ez lehengo eginkizunei begira, konpartitzen ditugula, eta baloratzen dugu egindako lana, badakigu esfortzon da izan duela proiektu prestatzea, diru laguntzea aurkeztea, eta jarraipen egitea. Eta, hau, gure bozketa hau da, hausnarketa gisa urrengo fasetako. Hau da, zen nolako akordiotara iristen garen, zen nolako erabilpena eman gelditzen dian gunei edo ere muei. Eskerrik asko, Bixoi. 2024 ekitaldirako aurrekontuaren bigarren aldaketaren aldeko bozkak, 10, abstentzioak, da kontrakoik ez du. Aurrengo dugu. Laugarren puntuan, hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren udal ordenantza fiskalaren aldaketa. Hau ere, astearteko ogasun batzordian agertu zen, gai hau, da azalpenak eman zian. Azkenian, plusbalixan zerga da, hemen tratatuko deuna. Plusbalian zerga, 1989/16 foru arauak arautzen deu, eta 2021an foru arau horren 4.3 artikuluan egokitzapenak egin behar izan zian aplikatu biharreko koefizientetan eta udalak 2022ko apirileko udal batzan udaleko ordenantza fiskaleko plusbalia atala egokitzia onartu zoan aldaketa horri egokitzeko. Koefiziente horrek urtero eguneratu aldia, Gipuzkoako lurralde historikoko aurrekontuei buruzko foru arauen bidez, eta Gipuzkoako foru aldunditxik adierazi deue aurre ikusten dela urtero aldaketaren bat egotia. Gipuzkoako lurralde historikoak aurrekontuak normalian ekitaldi amaieran onartzen ditu eta ondorixoz koefizientien eguneratze hori ere urte amaieran erabakitzen da. Baina udalak urte amaierako tramitauta eduki behar ditu ordenantza fiskalen aldaketak. Horreitxio, udalek 2 aldiz plusbaliaren ordenantza fiskala tramitatu biharrez izateko egungo plusbalixai 2022an onartutakoai aldaketa bat eitxia proposatzen da. Honek albideratuko leuke alkate bazpenez egokitzia koefizientiak urtero. Orduan Gipuzkoako foru aldundixak plusbaliaren udal ordenantza aldatzeko eredu bat bisaldu digu eta testu hori da proposatzen dana aldaketako. Honekin, Jon? Zehose? Ukik gendun batzordia erainun eta aldatu beharko gauza bada, esakagun ondo jasota, gure ordenantza zaharkitua gelditu zen, eta esan diputaziotik markatzen den kriteixota esan egokitzen, eta da aldaketa hori zuzenketa etxeko. Izaz. Izaz, azaldu da. Bale. Laugarren puntuen bozketa orduan, hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren udal ordenantza fiskalaren aldaketaren aldeko bozkak, aho batez onartua. Bosgarren puntuakin jarraitzuko deu, LGTBIQ+ arrotasunaren eguna. Erakunde adierazpena EH Bildu alderdi politikoak aurkeztua, saioak irakurriko deu. LGTBIQ+ arrotasunaren eguna, 2024ko ekainak 28. Ekainaren 28an LGTBIQ+ arrotasunaren egunean arro gaudela aldarrikatu nahi dugu. Arro gaude gure bizitzez, arro gure genealogiaz eta arro LGTBIQ+ mugimenduaz. Komunikabide nagusienen estigmatizazio saiakera ezberdinek zein manipulazioak
Eskuin muturreko diskurtso intoleranteek eta gorroto jarrerek cis hetero arautik kanpo kokatzen diren bizitzak ezabatu nahi dituzten honetan, inoiz baino garrantzitsuagoa da nondik gatozen gogora ekartzea, ospatzea eta aldarrikatzea. Stonewalletik Euskal Herrira, milaka bizipen, galera, aldarrikapen eta lorpen izan ditugu, baina oraindik egiteko asko dugu. Eraso LGTBIQ+ fobikoen salaketen datuak esponentzialki egin dute gora azken urtetan. LGTBIQ+ pertsonen inbisibilizazio eta bazterketak presente jarraitzen du gure bizitzako arlo guztietan. Diskurtso patologizatzaileak ugaritzen ari dira, eta ondorioz gure bizitzak arriskuan daude. Honen guztiaren aurrean, antolatzea eta borrokatzea ezinbestekoa dugu. Gure kasuan, instituzioetatik politika publiko integral eta sendoak, perspektiba feministan oinarritutako zerbitzuak, babes kolektiborako eta autodefentsarako mekanismoak ezartzeko bideak, ezartzea ezinbestekoa dugu. Anekdotikoak diren politikak alde batera utzi eta estrukturalak diren horiek erdigunean jartzeko garaia da. Horretan ari gara eta hori sustatzen jarraituko dugu, askoren artean eta elkarlanean. Horregatik guztiagatik, udaletan konpromisoa hartzen dugu gure herriko LGTBIQ+ pertsonen bizitzen gaineko diagnostikoak egin eta honetan oinarritutako ekintza plan integralak abiatzeko. Prozesu hauek, herriko LGTBIQ+ mugimenduko kideekin batera egiteko konpromisoa hartzen dugu eta egon ezean erreferente eta norbanako ezberdinak aktibatzeko moduak sustatuko ditugu. Honetaz gain, dei egiten dugu ekainaren 28an bueltan antolatu diren ekimen eta mobilizazioetan parte hartzeko. Eta amaitzeko, LGTBIQ+ pertsonen bizitzak egunerokotasunean bizigarriak izateko, lan eta borrokatzen ari diren kide eta kolektibo guztiak zoriondu nahi ditugu, arrotzeko moduko mugimendua osatzen dugulako. Gora ekainaren 28a. Saioak irakurri dugu mozioa, ez dakitxe Jon da inigokoan. Bai, esan guk mozio honekin, hemen esaten danakin guztiz bat etxen deula, puntualizazio bezala, bi gauza txiki, bat ondala 3 egun justu aste honetan bertan atera dira gorroto delituen urteroko txostena, 2023koa, hemen mozio honetan esaten da esponentzialki gora egiten ari dela erasoak, ez da, zehazki hori, datuak aurreko urtean, elkarte batzuk eman duen, notizia hori da, hori azpimarratu dugu, aurreko urtean egon zalako bai goraka handi bat, baina esan goraka real bat zan kontaketak etxeakoan, kriterio aldaketa bat egon zan, orduan sartu zeuen multzo honetan bestelako denuntzia mordo bat, eta ematen zan 200 kasu gehiago oso zela. Baina urtean aurreko irizpide berdineta voltatu dira, eta urtean 45 kasu dira, Euskal Autonomia Erkidegoan 45 salaketa gai honen inguruan eta azkeneko urtetan mantentzen den datu bada. Egisa da, gizarteak gero eta sensibilizatuago dagoela, eta orduan denuntziak erraza sartzen diala bihar da bezala. Egoera honek salatu itzen dira, lehen isildu itzen zian, eskutatu itzen zian, gaur egun salaketa jartzen dira. Orduan, kasuak ez dijoaz gora, baina zorionez salaketak eta denuntziak eta horren inguruko konsentsiazioa badijoa gora. Eta gero diagnostikoa eta ekintza plan integrala abian jartzeko beharra azpimarratzen da, hau nik uste urtero bateatzen den gai bada, oin arte ez duen izan, da nik urtero beti gauza berdin izaten dut, askotan zentratzen gera diagnostikoak egitea, konsultora kontratatu, pagatu, eta diagnostiko horrek askotan izaten dira herri honetan berdinak, kopia-pega egin da, diagnostikoak badoz, Gipuzkoako Foru Aldundiak, justo nire departamentuak egin zoan, aurreko legaldizean Gipuzkoa osoko LGTB kolektiboaren inguruko diagnostiko bat, oso partartzailea, elkarteekin eta norbanakoekin, hor konklusio batzuk atea zian, nundik hasi lanian bado, identifikauta doz biharrak, gero ondoren herri batzutan egin dian diagnostikotan ere konklusio berdinak ateatzen dira, lanildo berdinak identifikatzen dira, orduan, nik uste dut, mozioak urtero nartzen ditugu ondo do, baina, ekintzetara igual pasatzeko ja momentu aiatu dela, eta ekintza konkretuak planteatzekoak ere bai. Baina, gu mozioekin adoz eta alde bozkatuko edo. Bai, aurten badakau asmoa planakin hasteko, eta, ia baldin bado oinarri bat egin da, oinarri horixe hartu eta herrira egokitzu, mozioan jartzen zoan bezala herriko eragileekin egon, eta danen parte hartzia bultzatu, eta, irailean urrian hasiko gara horrekin.
Bueno, gure partetikan, mozio hau bai konpartitzu eta babesten dugu. Bertan jasotzen den bezala, arrautasunez, aldarrikatu behar da, kolektibo anitz eta handi hauen dakaten berezko eskubidea, dakaten nortasuna, izaera eta daramaten borroka momentu honetan. Mozioan azaltzen da zelan estigmatizazio eta bazterkeriaren aurka oraindikan zoritxarrez diharduten ibili behar garela, eta espero dugu hau ja etorkizun aldeun hurbilen behin betiko lortzea. Bestela ez gea izango gizarte osasuntsu bat. Eta gero, azaltutako argibideekin, eskergarriak. Gai honekin lotuta eta lotunetikan antolatuta, oantxe seiretan hasitxado luardon, iruki larroxan eskutikan solasaldi bat, gaixakin lotuta. Eskerrik asko, aurre ingo deu, bozkatuko deu. LGTBIQ+ arrotasunaren eguna erakunde adierazpenaren aldeko bozkak. Aho batez, onartzen da. Eta aurrea, 6. puntua. Alkoholea Intxirri elkarteak aurkezturiko Euskal Autonomia Erkidegoko portuetan ontzien amarralekuak emateko prozedurari buruzko adierazpena. Aitorrek irakurriko dugu. Mutriku udalean aurkezten den mozioa. Euskal Autonomia Erkidegoko portuetan ontzien amarralekuak emateko prozedura eta horien erabilera arautzen duen dekretuari buruzkoa. Euskal Herriak lotura estua du itsasoarekin. Mendeetan zehar itsasoari begira eta itsasora emana bizia izan da. Harreman hau ez da ogibide baten sortzen eta garapenera bakarri mugatzen. Aitzitik, Euskal gizarte osoaren bizimodua baldintzatu du. Baita beste herrialde batzuekiko harremanak ere. Bestela esan da, Euskaldunok aspaldidanik egin dugu itsasoa lantoki, baina itsasoari lotutako jarduera ez da inon sektore ekonomiko hutsa izatera mukatu. Balio kulturala izan da, Euskaldunon kultura ondarearena, gordailua, eta portuek eta kaiek kultur transmisiorako espazio gisa bete duten funtzioa agerikoa da. Hauetan, irau baitute itsas munduko tradizio eta ohiturek. Azken urteotan ordea, aregirikoa da Euskal Kostaldeko eta batez ere portuetako errealitatea erabat aldatu dela. Arrazoiak askotarikoak dira, baina horien artean dago kirol portuak eta kirol nabigazioa sustatzeko aurrera eraman den egitasmoa. Aisialdirako ontzi flota handia, gorantz doan eskaera amaigabea. Horrela, arrantza portua izan ziren asko kirol portu bihurtu dira. Eta errealitatea aldatzearekin arazo eta desoreka berriak sortu dira. Horren adibide garbia amarralekuen auzia da. Ekonomiako, garapeneko eta azpiegituretako sailburuaren 2017ko urriaren 19ko 5.330 aginduak laketontzien titularrei amarralekuak emateko prozedura eta horiek erabiltzeko emakiden araubidea arautu zituen. Baita haren aplikazio eremu ere. Data horretatik aurrera Euskal Kostaldeko hainbat portutako amarralekuen emakida prozedurak ireki ziren, besteak beste Plentzian eta Donostian. 2017ko urriaren 19ko aginduaren helburua, arauz kanpoko, egoera bat erregulizatzea eta eguneratzea eta amarralekuak erabiltzeko baimen prozedurak arautzea bazen ere, ura ezartzen astea kezka eta ezinegona sortu zuen kostaldeko herri guztietan. Horren adibide dira abian jarritako saleketa judizialak. Hala nola, Euskadiko kirol portuen zuzendariaren aurka, Donostiko epaitegiak 2022ko urriaren 29an onartutako kereia edo toki erakundeek herritarren aldetik jaso dituzten esku hartze eta laguntzan eskaera ugariak. Kezka eta ezin egon hori gehien bat
amarrelekuak esleitzeko 5.330 aginduaren 14. artikuluan ezarriteko esleipen irizpideak eragin zuten. Zuzenago esan da, irizpideen zehaztu gabetasunak eta horiek beharrez bezala aplikatzeak, aipatu artikuluaren arabera, amarrelekuek esleitzeko aintzat hartuko dira ontziaren neurriak zehatzak, luzeera, zabalera eta sakonera, eskainitako amarralekuekin alderatzeko. Gainera, lehentasun emango zaie, amarralekua eskatzeko unean ontzia baduten eskatzaileek, eta amarralekuko neurrietara hobekien egokitzen diren ontzien. Beti ere ontziaren luzeerak eta zabalerak aukera ematen badute atrakatzean maniobra egokiak egiteko. Eta eskatzaileen artean, berdinketa egonez gero, notario aurrean zozketa egingo da. Bada agindua ezarri den portuetako amarratzaileek salatu dutenez, oinarrietan jaso gabeko irizpideak aplikatu dira. Plazari gabe geratu diren ontziek baino aprobentsamendu hobea ez dute plazak esleitu dira, eta berdinketa egoera batzuk ez dira notarioaren aurrean ebatzi. Irregultasun horiek guztiek ondorio judizialak izan dituzte. 2023ko otsailean Gasteizko administrazioarekiko auzien lehenengo zenbakiko epaitegiak bertan behera utzi zuen EKP erakundeak 2021ean Donostiako kaian egindako amarrelekuen banaketa. Eta 2023ko apirilean Bilboko administrazioarekiko auzien bigarren zenbakiko epaitegiak baliogabetu egin zuen Plentziako amarralekuen deialdi ebazten zuen erabakia. Bestalde, aginduak ez du aintzinatasuna irizpidetzat hartzen. Eta beraz, ez du babesten portuek historikoki bete duen funtzio sozialen jarraipen bermatzen duten erabiltzaileak. Hala nola, erretiro hartu ondoren, plaza bat ziurtatu zuten arrantzaleak. Amarrelekuak berritzeko prozesuak Euskal Portuetan sortutako gatazka araua berria egin aurreko elkarrizketaren bidez zaiet zitekeen. Eta horixe da, hain zuzen ere, amarratzaileen elkarteak eskatzen dutena, elkarrizketa. Esan bezala, gure portuen errealitatea aldatu egin da. Eta gaur egun, inor gutxik ezagutzen du portuetako egoera amarratzaileek beraie baino hobeto. Gehienak, eguneko erabiltzailea badira. Elkarte horietako asko ibilbide luzea dute portuen kudeaketan. Hainbatetan amarralekuak ere kudeatu dituztelarik. Hala ere, arau berria osatzen prozesuan ez dira aintzakotzat hartu. Hori guztia kontutan hartuta, udalbatzak ondorengoa eskatzen dio Eusko Jaurlaritzari. 1. 2017ko urriaren 19ko 5.930 agindua berrikusi eta egokitzeko izapideak martxan jartzea. Sortu den gatazkaren iturburuan dauden irizpideak zuzenduz. 2. Abian dauden edo aurrikusiak dauden amarralekuen esleipen prozesuak behin-behinean gelditzea eta kaltedunekin hotz amarratzaileen elkartearekin elkarrizketa hastea, egoera bideratzeko. 3. 2017ko urriaren 19ko 5.330 agindua berrikusteko prozesua gardentasunean eta partaidetzan oinarritzea. Eta EKP Eusko Gobernuko portua kokatzen diren udalerriekin elkarlana garatzea. Horretarako tokian tokiko portuko udal batzordeak sortuz. Ekainaren 28ko 2/2018 Euskal Autonomia Erkidegoko portuen eta itsas garraioaren legearen lehenengo kapitulo 4 artikuluaren xedatu dagoen bezala. 4. 2017ko urriaren 19ko 5.330 agindua egokitzeko lanketan ontako irizpideak aintzat hartzea. Herri eta portu bakoitzaren egoera desberdina da, eta beraz,
arauak tokian tokiko errealitate aintzat hartu eta horretara egokitzeko aukera eskaini behar du. Beti ere, herrien eta herritarren artean bereiziketarik sortzen ez bada. Amarralekuak esleitzeko prozesuan antzinatasuna irizpide bat izatea, eta itsas kostaldeko ondare materiala eta inmateriala berrizkuratzen edo konserbatzen duten ontziei lehentasuna ematea. 5. Mozio honen onarpena Eusko Jaurlaritzari jakinaraziko zaio. Guk babestuko dugu mozio hau, dagoen, hitza Ion. Bai, zan behar da, ondela, urte terdi bat edo, mozio berdina, antzeko bat ere eztabaidatu gendula pleno hontan, eta orduan eskatzen zen Jaurlaritzari, lanketa bat eitzeko eta baldaketa batzuk sartzeko. Gu mozio honen helburu orokorrakin bat eitzen dugu, eta egixe esan, nik uste egoera badagoela nahiko okertuta eta gaiztotzen ari dana, ez dakana soluzio horrazikan, ze kontutan eduki behar dugu momentu honetan kirol portuetan dozen ofertatzen dian amarriak eta dauan eskaeria, ez dozela batera justauta, eskaintzan hirukoitza da. Orduan, kriterioak hobetu aldiala, ez dezaten mutrikun, baina orokorrian, Euskadi mailan, eskarian, ni dakaten datuen arabera, eskeria da eskaintzan hirukoitza. Mutriku baino, nik uste beste herri batzuk dozela arazo honetan geixo sakonduta, nik ezautzen da, ez dakit, mutriku geixei ezautzen egiz ezan, ez dakit, arazo bereziki problematikoa da mutrikun. Baina, zan dutena, desajuste bado eskaintza eta eskairien artean. Orduan, irizpideak aldatuta ere, nik uste dut, beti izango da gai konfliktibo bat, ze amarre bat nahi eta lortzen ez doanak, beti azarra hongo da. Eta kriterio batzuk batzuntzako izango dira hobiauak, eta defenditzuko dugu, eta beste batzuntzako izango dira kontrakoa, beste batzuk defenditzuko dugu, eta orduan beti do, gustora ez datuko kolektiboak, edo jendiak, edo pertsonak, zarratuko eta ongo dianak ezakuelako amarre bat okatzen. Eta gero hori, judizializatzen danean, gauzia hori indikan geixona azten da, eta, ez da erraza gero honi bide ematen. Alari, iruditzen zaku, orduan ere esan gendun, eta iruditzen zaku, dagoen dekretua, arazo batzuk sortu doala eta aldatu biharra dagoela, guk hori onduk usten dugu, eta Jaurlaritzei eskatzen dizu guk ere ahalik eta azkarren aldatzeko. Guri izaten digute lanketa horretan badauzela, eta hori herri desberdinetako elkarteekin, erabiltzaileen elkarteekin ere hori behin baino guztan komentatu dela, eta badauzela horretan, ez dizuela eman legealdi bukaera aurretikan astirik eman hori bukatzeko, prozesu hori bukatzeko, baina borondatia badagoela ahalik eta azkarren horri erantzun bat emateko, tartien ere gauzazko ondia, esan duen bezala, kereiak ondia, judizializatuta onda, horrek gero batzetikan ekartzen duen bestelako, nazpila batekin ez da. Hori izan da, gero aipatzen da mozioan ere bai, elkarte ezberdinek udalei eskatu dizula bitartekaritza bat, nik ez dakit udaltaldiak eno nintzen, guk desde logo, eta gaur plenoaretua beteta dakau, eta interesantia da ikustia ez, interes bat piztutzen doala, eta ardura bat dagoela. Gu sekula ez dugu Mutrikuko alkohola intxurrin partetikan, inolako, ez dakit, Mutrikuko portuan negorian inguruko, ez dakit, keja konkretuko bat, edo ez dakit, Mutrikuko egoeran badagoan zehozek konkretuki, ez, Mutrikun defenditzu aldeuna, jakin bagendun, igual gaukere zaietuko ginean Jaurlaritzan aurrean, bitartekaritza hori etxen, edo defenditzen, edo esku bat botatzen, albaldin badagendun behintzat, ez dakigu, keja orokorra da, mozio udaletxe guztietan aurkeztu da, baina ez dakigu Mutrikun badagoan problematika konkretu bat, gustatuko zakun, plenotikan kanpo, gero anebea dezu elkartuko gera, eta behintzat jakitzia, albaldin badu lagunduk ere, eskaera horrek, edo keja horrek, edo ezin egon hori kanalizatzen, eta Eusko Jaurlaritza dozen nahi larazten, gu gure hartetikan ere, hortarako presgozelako ez da. Eta hori izan da, esan dugu, guk mozioan helburu orokorrakin guztiz bat gatoz, eta Eusko Jaurlaritza izkatzen dizu ahalik eta azkarren dekretori aldatu eta kriterio berri batzuk ezartzeko, taldanik eta partai hartzaileena eta adostuena izatea dakala, hori jakin da, zaila dela. Baina gero mozio honetan hainbat, afirmazio deitzen dira, guk ez duguna guztiz egok ikusten, eta batzuk badoz inkluso, proposamen batzuk, legien kontrakoak ere izan behar aldeanak izan, ez? Hori gaur dela 2 urteko pleno hartan esaten gendun. Eta, hau da, Jaurlaritzia eskatu altzako gauzak alik eta onduen eitzeko, baina beti ere
konstientegea marko badakela eta legiak markatzen duela zer aldan zer ezin denein. Orduan, nik uste dugu dela aztertu beharreko gai bat, gauza batzuk teknikoak dira bai guk lehenengo pertsona ez daunak ezagutzen, ni behintzat ez nahi kirol portuko erabiltzailea. Orduan, badoz gauza batzuk, adjudikazioak eta hori oso teknikoak direnak ez dituguna kontrolatzen, eta guk abstentzioen gogea, baina horretxikan. Ez mozioan kontra gozelako, baizik eta igual mozioan dozen esaldiren batekin edo, ez gozelako guztiz adoz, nahiz eta mozioan helburu horrekin bat eitzen duen. Gure partetikan, azalpen testuakin, azalpen testua, hor jarritakoakin konpartitzen dugu, ikusten da, itxasorekin dakagun erlazioa, bai gure gizartean eragina handi izan duela, ez bakarrik ekonomikoki, azaltzen den bezala, baizik eta bai kulturarki, bai ondare gisa, eta, aipatzen da nolan portuko errealitatea nolan aldatu dan, ia portu dana kirol portu bilakatu dira, eta, hemendik dator, mozioa jasotzen duen bezala, 10 lekuekin sortu den hauzia, ez? Ikusi deun eta azaldu da nolan ibilbide judiziala nahiko landuta egon dagoeneko 10 leku erakunde ezberdinen partetikan, adibide batzuk azaldu dira, eta hori modu zehatz baten eta nahiko modu irmo baten jarraitu da, eta egonia azaldu dian teorikoki irregulartasuna dienak bai salatu dira, egoki ikusi danean, eta aldi berian ikusten da, 10 lekuko erakunde edo elkarteek, nolan bilatu duten alde batetik bilatzen dutena da Eusko Jaurlaritzarekin elkarrizketa, irizpideak ezartzeko, hau da, esleipen prozeduran inguruko irizpideak elkarrekin kudeatzeko, eta aldi batean, jonek epatu duen bezala, bitartekaritza eskatzen dute, administrazio publikoari, artean, udala. Suposatzen dut, mozio hau Kosaldeko udaletan ezberdinetan azaltzen dagoela, baita ere. Gure partetikan guk bai sinisten dugu funtzio sozial bat, mozioa jasotzen duen funtzio sozial hortan sinisten duguna. Hau da, arrantzalek bizi izan duten, bere bizitza aktiboan, bizi izan duten esperientzia guzti hori, dala ondare bezala, ondare inmaterial bezala, babestu beharra daukala. Eta modu berezi baten kudeatu izan behar dela portu bakoitzean. Hortik aurrera hori aipatzen da behin eta berriz mozioan eta hori baloratzen dugunez. Aipatzen da, erretiratutako marinalak, zerbait, herri bakoitzean, entitate bat, bezala, onartuak izan behar ditugula. Hemendik aurrera, guk ez dugu hain garbi ikusten, administrazio publiko batek hemen jasotzen diren irizpide batzukin bat egin dezakela. Horra aipatzen da adibidez, aintzinakotasunaren gaia. Aintzinakotasuna erabiltzea argudio bezala, gu nahiako genduke, izango genuke, kasuz kasu aztertzea benetan, aipatzen da bezala, ontziak, baldintza edo ezaugarri ezberdineko ontziak eta pertsonen kasuak aztertzea, kasuz kasu, irizpide orokor batzuk aintzinakotasunean oinarritu baino. Administrazio publiko batek gure ikuspuntutekan ezin du honelako gauzak irizpideen artean jaso gure ikuspuntutekan. Ze bestela edozein adibidez udalonek egiten dituen esleipenetan gauza berdin eska dezakegu aintzinakotasuna bermatzeko eta beste pertsonen eskubideak lehentasun gitxiago edukitzeko. Orduan, ikuspuntu hortatikan, bai ikusten dugu,
berezitasuna kasu batzutan, baina ez erizpide gisa orokortu beharreko argumentu bat bezala. Arrazoi horregatik, guk abstenitu ingo gara. Konpartitzen dago fondoko testu ingurua, baina hemen jasotzen diren gauz batzuekin, ezin dugu administrazio publiko bat ez dugu uste bere funtzioa danik honelako gauzak behin betiko erabakitzea. Bai, nik esan, hemen esan dana ezakaun susmo hori o arazo hori mutrigun leik ezala egon. A ber, oandala 2 urte onginan honen txizketan. Donostin arazua do. Prentzin arazua hon da. Nahet esan, mutriku txikixa da. Portur ikustia do da jendiak inizketan etxia. Ez gehon bihar, jendiak etortzeko dikusteko arazua hon dan ala ez da neon. Goz esaten, lege bat, eskatu bisau legi aldatzia. 7 urtean 2 legi aldatzeko. Ez goz esaten 2 urtean 2 zela. 7 urtean 2 lege bat aldatzeko. Eta azkenean lege dixazetako nahi deuen, o arau dixazetako nahi deuen aldatu, lege bat betetzeko. Azkenean portu kontseiluan nahi deuen martxan ipine, bai, legia betetzeko. Baina hori ikusten deuna da, azken finean, erabakisa hartuko duela betikuak. Herritxarrak, kontutan eduki gabe, udaletxiak bihar deuen, o herriko errealitatea kontutan hartu gabe, orduan, hartuko deuen, erabaki bat, lege aldaketa batekin, esango gabe, konplitxu deuela, baina azken finean, buruan dakaena martxan ipinik haue. Eta badakigu, oain artekuak ez dola funtzionatzen. Barakigu danean, ze arazo dauan. Hori esan da, inigo aintzintasuna, o aintzinatasuna. Nik usteet, dakaunian, bai, ni mutrikun, hemen asko mutriko arrogea, familikoak eukireu itxasuan, bai, batzuk eukireu motor txikixa, txibisetan jundia, o kanoak, ekarriria, eta klaro, oain lege bat ipintzia, bai, azkenian, eta datuekin jongo nahi, 5 metroko pantalanak, 4,80 metroko motor txiki bat, eta atzetik handator, 5 metroko, 4,10 metroko embarkazio bat, eta motor txiki hori, eta gertatzen do, beste herri batzutan gertatu da, uretatik anatea, eta desguazea bota, edo eta baserri batea altzatzia, azkenian, erdea zedan bezala, porque cogen más lámina de mar, eta hortikan etekin ekonomikoa ondixora hon behar doala, guretzat hori esako justua iruditzen. Hori dela eta, guk ikusten dauna da, hartu behar da legia, herritxarrak, herrixan realidadia kontutan euki behar dugu, gu parte aktibo egongo gea, gu konpromiso hori ukitzeu, eta ero bigarrena ere, irizpide bezala, aintzinatasuna kontutan euki behar da. Bai, inigo. Bai. Aitor, zure argumenta ulertzen dut, baina honi ipini behar zarazuk administrazioaren aldian. Eta ez dezagun astu, kirol portua hau diru publikoan eginen dela. Naiz eta oin EKP diru publikoz osaturiko elkarte pribatua dan. Asko zokore izango zen, EKP ziaro pribatu izango balitz, eta orduan erizpide izango zen, zeinek eukiko lukeen diru gehiago. Ez da hori kasua. Dago administrazio publiko bat ezartzen dituena erizpide batzuk. Egoera injustuak segurazki egongo dira. Guk defendatzen ditugu ondarea errepresenta dezaketen adibideak. Ondare materiala. Eta nik uste dut ez dala azalpen handirik eman behar. Badakigu zer dan benetako ondare eta zer dan beste gauza bat. Eta ni ulertu dezaket bakoitzak bere eskubidea defendatzea. Baina azkenian eskubidea dira danonak dira. Eta orduan batzuk defendatziarren beste batzuen eskubidea behai ukatzen dago de. Jonek aipatu du eskaria oso handia dela. Ze pasatzen da ja, inor ez du eskubideik eukiko berriro izango dut, salbuespenak aipatu ditut. Guk defendatzen ditugun eta mozionek jasotzen dituen salbuespenak defendatzen ditugu. Baina hortikan aparte,
kontutan hartu behar dugu, dala, gudanon diruakin egindan azpiegitura bat, eta administrazio publika dela, udal administrazio publikoa dan bezala. Eta bueno, eman dezakegu, udalak egin dezaken edozein esleipen, eta irizpide berdinak ezarriko bagenitu. Hau da, aintzenakotasuna. Bueno, aintzenakotasuna gaitxik, honi emango diogu edozer gauza. Beti ondan, ulertzen, ikuspuntu hortatikan. Ez guk ez dakago ezer, eta gainera ikusten da, movimentu hau, amarrontzien erakundeak oso ongi antolatuta daudela. Hau da, erakusle, mozi hau, erakusle hause da. Eta bueno, eta jakin badakigu, beraien lana egingo dutela, eta jarraituko dutela, bai, bide administratibotik, eta bai bide judizialatik ikusten duten heinean, beraiena defendatzeko. Eta, ulertzen dugu, defendatzea dakate. Baina, guk ipintzen gara bintzat, administrazioan aldean, administrazioan bezala zelan jokatu dezakegu. Eta hortik handatu ora, osnarketa. Eta dudai gabe, eta nik gainera ez jakintasunik esate izut. Egoera injustak egongo dira. Eta eman dia, segurazki, zuk azaldu dezu adibide bat, eta egongo dira. Baina, bueno, horrek, kasuz kasu azaldu daitezke, tratatu daitezke. Hori da, Inigo, azkenian administrazioak ere oantxe edo aldaketa bat aurrea eraman esan. Zeuk esan dizun bezala, 10 lekuak, horko jabiak, esperientzia ondixo daka, Borokin kontaktuan jarri, hori eskatzen da. Azken finean, legedi bat aurrera mateko, danon hitza kontutan eukitza. Eta herri bakoitzan herrialidadia kontutan eukitza. Ez esatiakala, guk erabakireu, bai, eta hola guaz funtzionatzea. Bueno. Barkatu azken gauza. Eta aipatu duzu udal portuko kontseilua. Berri hona dia. Zeian, gero eta indar gehiago hartzen dago udal portu kontseiluaren eraketa. Gu ja daramagu 2 urte, honen atzetikan arrazoi ezberdinengatik, baina behintzat, ja badago jende gehiago benetan eraginkorra izango den funtzio hori barneratzen. Eta ia lortzen dan, udal portuko kontseilua eratzea, eta zuk aipatu duzun bezala, herritarren nahiak mai gainean ipintzea. Labur-laburre, bakarkan komentazio bat. Udala kontutan hartu gabe hartzen diala erabaki honek, nik ez dakit mutrikuko udalan eritzixare zein dan, ni dakitzenik sekula ez daulako gai hau tratatu komisio baten, adibidez. Eta aipatu duzu Plentziako eta Donostiako kasuak, nik ere zautzen dut, periodikoan irakurretelako eta radizioan entzun detelako, ze problematika ondan. Nik konkretuki mutrikun dozen problematika konkretuan inguruan, ez dut ezagutzen egiz esan, igual nire taldeko batzuk urrio doz, realidade hortatik jakingo dugu, nik neuk ez dakit. Baina bai, ondo irikutsuko esatena da, burrengo garapen batzordean, bilera bat, igual alkorre itxirriko pare bat ordezkari inbitatzea ondo hona alda, ezagutzeko gertutikan, zeintzu dian, nik nahi jakin, zeintzu dian mutrikuko portuan dozen arazoak. Igual nik ere, edo guk, ez dakit, ze almeno alde nuki, baina behintzat kanalizatzen edo trasladatzen edo ezin egon hori edo, baldeulako guk ere udal bezala, edo alderdi bezala inkluso, baldeulako papel hori, baina lehenengo, guztoko esaten eurei entzun, eta jakin mutrikun ez beste ingurutan, mutrikun ze arazo dauan, ze problematiko dauzen, eta, horren aurrian, ze planteamentu egin aldian edo. Osea, gonbitia luzatzen dizut. Gonbitia izardukeu garapen batzordea, honei izketanen da, alkoholi txirri egin ipiniko da kontaktuan, orduan urrengo batzarrea aurkezteko, baina oain mozio bat bozkatu behar da, bale? Eta gu behintzat, gure alderdisa, EH Bildu, bai, mozio honekin ados goz, Bozketengo dugu orduan. Alkoholea intxirri elkarteak aurkezturiko adierazpenaren aldeko bozkak. 5. Abstentzioak. 6. Eta kontrakoik ez du. Jarraitzuko dugu aurrea, gehixenok normalian ez dute plenota etortzen da ez dakizu igual pixkat prozeduria zela dan, amaitzuko dugu 7. puntuakin dala erregu galderak geure artean, eta geroia nahi badezue hitza zeuek aldezue hartu, bale? Baina oan gaixe aldatuko dugu, bale? 7. puntua, erregu galderak, hemen Jon zeuk badakazu zehoz, ez da? Inigoi, aurreko osoko bilkuran galdera zuen duen zuen salaketa bat, landaketa ilegalak eta hori.
Bueno, horren barri emoteko, baso zaina emondadakau abizua, baso zaina da etxen azterketa bat, o txosten bat, eta hortik aparte, gu udaletxik etxen idatzi bat, horrez salatuta, mentzate landaketa ilegalak hor dabizenak ekoizen, informatzeko, jakin erazteko eurak, zer dakarren eta euratakaren arduria jasotzeko, ez? Gero ikusiko da, ze prozedimento horrek aurrera egingo da ben. Gero, beste hori, esaten duen landa eremuko mapa, hori usten dute informazioa bialduzuenera, eta bakazuela internetez bidez bideratzeko, ez? Guk mapa bezala dakau ja paperian, da hor gabiz bizar beste eskala baten etxen daun. Baitxe ero galditu zen duen katuen koloniak, hori informata zazela, ez? Eta, hori gazi gaina eman komunidadian barriro gabiz hortaz, da ekiko zuen informazio gexo. Azken baten hori esateko, ez? Eskertzen dugu, 3 gauzak. Landaketan kontua, landa eremuko plana egisa da, eta katuen koloniako jaso dugu informazioa guzti horre. Eskertzen dugu. Landaketa ilegalen kontua, baia, ikusiko da zelanko dukedaten den, jakin arazpenak, teorikoki, sartzen ari dira, eta... Baso zainak emon zuberan informe bat, berak enbikora bazterketa, behatu bikora nunde ez talan dizen, gutak hau zuen salaketa dakau zarrendauta, ikusiko ero zeintut izen jabeak, eta guk iaen goro idatzi baten goro, ikusteko euran ze goeretan da zen, da gero ia ze gertatzen da.